gera arratsalde honetan, zerbait aurkeztekotan jende honen aurrean. Hemendik ateratzeko kanta berri bat on bat, zuek ez aspertzeko arratsalde honetan, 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 honetan. Laupa bost akorde jota, gitar zarronekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerdi patzetan, nahiko izango dira arratsalde honetan, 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 honetan. Honetan, honetan, honetan. Laupa bost akorde jota, gitar zarronekin, dantzatzeko doinua ez dugu besterik. Bilaguneko kuadrilla, izerdi patzetan, nahiko izango dira.
jarraituz badaukat divertitzeko gaia arratsalde honetan, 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 honetan. Horrelako herrilla batekin, horrelako kofradilla batekin, horrelako udaletxe batekin, guztu bat dilanik da. Aber, delak elkarrekin jarraitzen dio, bale? Amo Ñarbi!